Kaixo, zer moduz? Euskaraz. Itz egiten dugula. Amestu dut. Zaindu maite duzun hori. Lagunekin gozatu. Lazai pozik bizi. Euskararik onena. Itz egiten dena da. Lastana. Euskaraz jaio. Bizi. Eta hil. Ba altakizu. Zein ederra den. Zu euskaraz entzuta. Maite zaitut. Oso polita zara. Euskara da. Gure luralde. Libre bakarra. Askatasuna. Maitasuna. Egunon. Erna sartu. Sorionak maitia. Neska polita. Hizkuntza bat. Ez da galtzen. Ez dakitenek. Ikasten. Ez dutelako. Dakitenek. Erabiltzen ez dutelako. Baizik.